Eta gauza asko egin ditugu. Badakigu politika ez dela matematika. Udal gobernu batek erabakiak hartu behar dituela eta hartzen ditu. Ez zenbakietan oinarrituta, pertsonengan oinarrituta baizik. Guretzat, eredu kontua da. Gauzak ikusteko modua. Non jartzen ditugu lehentasunak, nora goaz lehentasun horiekin edo zein hiri mota eraikitzen ari gara, zein gizarte mota nahi dugu, eta hemen gaudenok garbi daukagu. Donosti bat nahi dugu irekia, parte hartzailea, pertsonengan oinarritua, euskaldunagoa, parekidagoa, anitzagoa, orain bezan bizia edo biziagoa, jasangarria. Donostia bat ezaugarri asko dituena eta lehenengoa sozialki justuagoa. Guretzat, politika egiteko moduak orain arte ezagutu duenarekiko oso desberdina behar du izan. Zintzoagoa, gertukoagoa, gardenagoa, ezberdin artean elkarrizketa bultzatuko duena, eta gizartearen aurrean etengabeko enfrentamentu irudia emango ez duena. Gizarteak eskatzen digu gauzak beste modu batera egiteko. Eta bukatzeko, noski asko dagola egiteko oraindik, eta udaletxean talde sendo badago, ezin hobea esango nuke. Baina zati bat besterik ez gara, zuek zarete benetan aldaketa honen zutabea. Zuek, auzoetan, kalean, lanean egin behar dalako, lanean jarraitu behar dugulako, denon artean aldaketa hori lortzeko. Proiektua hasi besterik ez da egin. Denon artean lortuko dugu Donosti eta gizarte hobe bat.